Eta amaierako irakaspenagaz amaituko dugu. Amaierako irakaspena, Dino Luisek. Oroipen ezin hobea itxi daun nigan, persona banakak bakarrik itxi oidaben erakoa, Aita Jose Domingok. Ni orduan gaztean nintzan, eta kontzilio osteko aldaketa giroan zaharrei enentzen hainbeste erreparatzen. Orain, damudot haren esanetara adiago egon ez izana. Ara, Luis Baraiazarra gurea. Bihar guztiak gaitik, ondino egiten zabizenak gaitik, eskerrunez, hartu izan bezala segunda bidea eta Alfonso Iruinek indako ikurra. Hori, maiatzean, loren hilean, berbasko lore eta edergailuz jantzina izan hau gure Juan Luis adiskideak. Hori guzti hori entzun da, zer sentitzen dodan agertu nahi neuke, eta lehenengo sentimentua harridurantzekoa da, egiete da. Gogoan dut, orain dela 25 bat urte Karmeldarren artean ordenako generalaren kontseilari baten bizita izan genduala. 6 urteri behin gitxienez izan oidan lez. Orduan komunidade bakoitzari bere egintza garrantzitsuenen edo nagusienen txostena idazteko, informe bat idazteko eskatu jakon. Batzartu ginen eta nagusiak lagun bat izendatu eban oharrak jaso eta txostena idazteko. Han aitatu zirenak egintza sumiak apala ziran, eguneroko gauzatxua ziran. Handik egun bira edo, batzartu ginen barriro, eta gure lagunak irakurri eban idazteko eskatu jakon txostena. Eta harriturik geratu ginen. Egia ete da hori guzti hori, esaten genduan geure kautan. Izatez zan baino hobeto agertzen zan gure komunidadia argazkiaretan. Egia zan guztia, baina luma trebe batek dotoretua eta jantzia. Oraingo honetan be, sentimentu bera sumatzen dut. Eta bigarren sentimentua eskerronekoa. Asko dira merezimentu handiak izan arren, isil-isilik eta ia inork erreparatu barik joaten diranak, eskutatu egin diralako, edota euren buruak euskal kulturaren plazan erakusterik ez dabelako nahi izan. Eta gaur egun erakusten ez dana, propagandaren naizea lagun ez dauena, izan be ez tala edo, ez tala existitzen, pentsatzen da, eta ez da aintzakotzat hartzen. Nik begirada batzuk erakarri ditu neuana, antzabanez. Nik landu dudan euskal baratzera begira jarri dira euskaltzale batzuk, eta usta edo genero ona begitxan duiak kondizu.
Eta eskerrak emotia zergaitik, ohiturak eta protokoloak hori eskatzen dabelako, ez gizalegeak eta bihotzak eskatzen deustelako. Gainera, gaur niri esarri deustezan merezimentuak nirea baino gehiago gureak dirala esango neuke. Euskal bideari ume-umetarik ekin neutzan, familian guraso euskaldunen ondare espirituala jasoz. Aurrera egin ala, gidari onak eta bidelagun finak aurkitu nituan. Badakigu, bide luze eta latza dugun aurrean, baina batera goaz, alkarturik goaz. Euskaltzale asko goaz, sokaberari helduta atxian gora. Amets, alegin, une hon eta txarretan bat egin dagoaz. Horregatik eskerrak emonaz batera, kordako lagunen artean merezimentu eta aitorpena banatzea eskatzen dut ahots ozenez. Kordako lagunak asko dira Euskal Letren tontorrera bidean, baina bidezkoa da urrekoenak aitatzea olako unean. Karmel aldizkarikoak eta Karmel sortakoak, Bostapat lantaldekoak, Zegi batuko lantaldekoak, Bertzozale alkartekoak, kordan batera doazen mendizaleen irudia erabili dugu aurreko lerro honetan. Itsasoko olatu artean, denboralari aurre eginez, bat batera arraunean dabiltzanena erabiliko dugu azkenik. Irudi bata zein bestia ohikoa dira, aurrean egiteko latzak eta arriskutsuak ditugunean batez be. Laster, argia ikustikotan dan nire liburuaren, Markiniko liburuaren, Juan Luisek aitetu dauen liburuaren pasarte txiki bat ekarriko dut ba ona. Holan dino. Berez, eta txorimo bakoitzak bere kanta dauanez, geure alegin barik barneratu jakun hizkuntza hau. Zan edot Euskaldun zarrei